justu bigarren egurrezko sagardo txapelketa. Gogoratu, iaz Urdairak irabazi zuela. Beraz, pasako dugu premioak ematea. Hirugarren geratu den gogoratu, hirugarren saria Alkartasun kooperatibak ematen duena 150 eurokin Nerea Uribe izan da hirugarren sari honen jabea. Hemen inguruan bada, hilo dadila jasotzea, oholtza gainea. Berriz izango dut, egurrezko sagardo lehiaketa bigarren edizio honetan Nerea Uribe izan da. Alkartasun kooperatibak 150 eurokin ematen duen sariaren jabe. Nerea Uribe ageri da txalo bat hirugarren suertatu den Nerea Uribentzako. Bigarren suertatu dena, bigarren saria 350 eurokin Alkartasun kooperatiba, gogoratu, Alkartasun kooperatiba ematen duen 350 euroko bigarren sariduna Josu Furundarena. Igo dadila oholtza gaina bigarren egurrezko sagardo lehiaketako bigarren suertatu dena Josu Furundarena. Josu Furundarena sagardo ginez aparte musikari eta hainbat arlotan jakituna. Txalo! Eta 2018 honetan irabazle suertatu dena Usurbilko herriko etxea sari nagusia 1000 euroz osatzen dena. Ez du pausa luzatuko. Patxi Azkonobieta Urdaira sagardotegiko nagusi eta sagardo kide ezaguna. Aurten berriz ere bea suertatu da nagusi. Hilo da dira, Patxi Azkonobieta. Ingurun alda, ageri alda. Gogoratu, bigarren egurrezko sagardo lehiaketako irabazlea Usurbilko herriko etxeak baten, hemen da, ageri da, herri fartxu, gogoratu, iaz ere bera izan zela irabazle. Txalo bero bat. Bueno, hola izan da, urteko sari banaketa. Nerea Uribe hirugarren, Josu Furundarena bigarren eta irabazle Urdaira sagardotegiko Patxi
Azkonobi eta xalo bat eman dezaie egun. Eta parteide guztiei ere bai, parte hartu duten guztiei eta ohutzan dastatze lanetan aritu diren juratuak.